Kaixo, gu Izaro, Leire, Sara, Unas, Karreliz eta Ales gara, Nazaret ikastetxeko ikasleak, marketing, zuzendaritzako laguntza eta gizarteratzeko ikasketak burutzen ditugu. Proiektu honen bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Nazaret Lanbide Heziketa elkarlana sustatzen dugu. Elkarrekinez, gizarteratzeko foru sarrearen informazioa jasotzen duen boletina da. Ondorengo elkartetatik, adibidez, Guretxe Gorria, Loiola Etxea, Arrimu, Gizonduz, boletin honen helburua horien arteko barne komunikazioa erraztea da. Boletina bi hizkuntza ofizialetan aurkituko duzue, euskara eta gaztelania. Dena den, hizkuntza ezberdinak lantzen saiatuko gara gertuagoak izateko. Boletina elkarlanean egingo dugu, komunitatearentzat garrantzitsua diren edukiak hautatuz, testu argiak eta erakargarriak idatziz, eta publiko guztientzat irisgarria dela ziurtatuz. Boletina informatiboa, hurbila eta sareko kideentzat erabilgarria izatea da gure helburua. Boletina sekzio hauek izango ditu: testigantza, elkarrekin plaza, gure sarea, notizia laburrak eta azkenik agenda. Lehenengo boletina abenduaren amaieran jasoko duzue. Aldiz, beste boletinak 3 hilabetero. Iradokizunak edo zalantzak izanez gero, ondorengo Gmailera idazteko aukera duzue. Elkarrekinez, 25/26@nazaret.eus.